Naiz irratian, bigarren kafea. Saharatik iritsitako hauts laino batek estali du gaur Euskal Herria bai auto eta kaleetan ikusi duzuen hauts laranja Saharako desertutik dator. Osasunari ez dio asko eragingo, ezetasunarekin nahastuko baita, baina izaren kalitatea txarra izan daiteke eta beraz begietako narritadura eta eztula sor ditzake. Horregatik, arnasa hartzeko arazoak dituztenei musukoa erabiltzea gomendatu diete. Europako Batasuneko Kopernikus behaketa egitasmoak hau gerta zitekela abisatu zuen, baina ez ustean harrapatu gaitu askori. Nola gertatu da hau? Atzo hego-ekialdeko haizea asko gogortu zen eta horrek hautsu hodeia gurera gerturatu du. Airean area eta hauts partikulak daudenan gertatzen da eta kasu batzuetan lurra eta errautsak ere izaten ditu. Hau da, sekulako kalima edo, hobeto esan da, gandua. Kalima, ze preziotan salduko uken harima. Ez daulako ametitzeik nolataren gauzak, bere begien egie da darien labaren kausa, konsumoaren ez die probatu izanaren... Zeruak ere kolore berezi hartu du goiz partean egi izango da azkenean atzo aipatu genuena, munduaren amaiera gertu dagoela. Munduaren amaiera. Gaur gaizki datorkit niri, Gaur ez. Gaur ez da egun txarra, Izan ere, harremanetarako mundu eguna da. Martxoaren 15ean urtero ospatzen dute askok egun hau, beste planeta batzuetako izakiekin planeten arteko komunikazioa ezartzeko. Wow. Efemeride horren ospakizuna oso aspaldikoa da. International Flying Saucer Bureau IFSB erakundeak 1953ko martxoan aitortu baitzuen. Naiz eta bitxia iruditu, munduko eguna sortzeko asmoa espaziora mezu telepatiko bat bidaltzea izan zen. Mezuak onera zioen nola litzateke? Planeten arteko ontzietako bidaiariei deika, planeten arteko ontzietako bidaiariei deika. Horixe, beraz, agian gaur, martxoak 15, estralurtarren bat harremanetan jarriko da gurekin. Calling occupants of interplanetary most extraordinary craft. Calling occupants of interplanetary craft. Calling occupants of interplanetary craft. Gertatu daiteke bai. Gaur martxoko idusa da. Erromatarren egutegian iduzak marituz hilabeteen 15. egunak izaten ziren. Iduz egunek iragarpen honekin lotzen zituzten. Beraz, gaur gauzatxoak datoz. Gauza onak, Extralurtarrak gurekin harremanetan jartzea gauza ona da? Tira, ikusi alduzu gure planetaren egoera. Nik baietz esango nuke. Agian estralurtarrak egoera ikusi eta alde egingo du. Ze horixe egin zuen 1983an segurako bertso jaialdira etorri zen alienigena batek. Entzun. Ai marziano, benetan oso, tipo aldrebesa zera, etorri eta horrasi zera, ekologisten antzera. Miopedala edo itxua, irten zaio min gainera, ikusi gabe einleike nir eta ederki gainera. Hau egainak bota zuen eta Peñagarikanok honakoa. Marte gainetik ezin bereiztu, kebeltza eta lainua. Pentsatzen nuen nere planeta, zela planeta ñañua. Eta mundua ezagutzeko, nik banuen empeñua,
ezautu badet ezagutu det, hau da hau desengainua. Bueno, baina dena ez da txarra, gauza ederrak aipatu behar ditugu gaurko egunez. Adibidez, gaurko egunez sortu zuten Euskal Idazleen elkartea, 1982an, beraz, 40 urte, bete ditu gaur. Euskal Idazleen elkartea irabazi asmorik gabeko elkartea da. Euskal Idazleen eskubide profesional eta moralak defendatzeko asmoz sortu zutena. Horrez gain, euskal literatura zabaltzea Euskal Herrian naiz atzerrian, idazlaren lanaren proiekzio soziala bideratzea eta euskalgintzaren eragile aktibo izatea dute helburu. 380 gora bazkide dituzte gaur egun. Eta gaurko egunez, 1974ean, kino komikilari argentinarrak Mafalda pertsonaia sortu zuen. Komikietan 6 urte zituen neskatoak. 60 urte betetzen ditu gaur. Zorionak, Mafalda! Zorionak! Mafaldak mundua aldatzarekin azmesten zuen. Beatles taldea maite zuen eta zopa gorroto zuen. Mafaldaren ahotsa oraindik gogoratzen da oroar bidegabekeriaren bat gertatzen denean. Haren binetak gizartaren kezken isla bihurtu ziren. Ba bai, Mafaldak Beatles maite zuen. She loves you, yeah, yeah, yeah. She loves you, yeah, yeah, yeah. She loves you, yeah, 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 yeah. You think you've lost your love? Well, I saw her yesterday. It's you she's thinking of, and she told me what to say. She said she loves you, and you know that can't be bad. Ospakizunerako beste arrazoia, gaurko egunez jaio zen Rosa Inés Curiel Pichardo edo Otxi Curiel, Latinoameriketako eta Karibeko feminismoaren teorialari eta aktivista da, gizarte antropologoa eta kantautorea. Feminismo autonomo, lesbiko, antiarrazista eta deskolonialaren bozeramailea da. Eta gaurko egunez zandu zen Alice Stone Blackwell, estatuatuar feminista, sufragista, kazetari, sozialista erradikal eta giza eskubideen defendatzailea. 1980ean emakumeen sufragioaren elkarte estatuatuarra eta emakumeen sufragioaren elkarte nazionala adiskidetzen lagundu zuen. Mugimendua 1979ean zatitu zen. Emakumeen sufragioak gizonezkoen sufragio afroamerikarrarekin zer lotura izan behar zuen erabakitzeko. 1903an Errusiako askatasunaren lagunen elkartea berrantolatu zuen Bostonen. Halaber, Ingalaterra berriko eta Massachusettseko emakumeak eta sufragio elkarteen lehendakaria izan zen, eta Massachusettseko emakume boto emaien ligako ohorezko lehendakaria. 1950ko martxoaren 15ean hil zen, 82 urte zituela. Dressed in statue, gentle as a Jersey cow, smooth as silk, gives creamy milk. Learn to coo, learn to moo, that's what you do to be a lady now. When I went to school, I learned to write and how to read, some history, geography, and home economy. And typing is a skill that every girl should need to while away the extra time until the time to breed. Then they had the nerve to say, what would you like to be? I says, I'm gonna be an engineer. No, you Oraintxe gure laborategiaren kristalaren bestaldean agertu da, aspaldi ikusi gabeko gizona Jualinazio Artxoaga, gaur jaieskatu zigun, iritsi berria zelako, Afrikan bolikostan ibili da, ezta? Bai, Bolikostan ibili da. Eta gozo Atzo gauez edo gaur goizean iritsi den, da datorren asteartean gurean izango du, akaso, Afrikako bidai honetan ere ikasitakoak eta bizitakoak kontatzeko bere ikuspegi antropologikotik. Aizue, baina dantza egin nahi duzue? Beti. Gu beti gaude, prest dantza egiteko goiuri. Dantza egin dezagun, ze gaurko egunez jaio zen Lucrezia, kubatar abeslari, aktore, aurkezle eta idazlea. Aban jaio zen eta txikitatik izan zuen musikarekiko zaletasuna. 7 urte zituela hasi zen pianoa jotzen eta Kubako Arteko Institutuan graduatu zen musika tresna honekin. Ikasketak bukatu berritan, Ana Kaona orkestra historikoan sartu zen eta bereiekin hainbat kontzertu bira egin zituen 1980 eta 80ko hamarkadetan. Hoietako batean Katalunia ezagutu zuen eta Bartzelonan finkatzea erabaki zuen. Mi gente quiere bailar, mi
Horrela, bai, has gaitezke. Zer dugu gaurko saioan? Jone Atenea zinemagilea eta argazkilaria elkarrizketatuko dugu. Los caballos mueren al amanecer, bere film dokumentala estreinatu zuen atzo, Iruñako Punto de Vista nazioarteko film dokumentalen jaialdian. Ostirala bitartean ospatuko dena. Eta horren inguruan, solastuko dugu. Baita oporrak bakian egitasmoko arduradunekin, 2 urte ondoren Euskal Herriko plazak Saharar errefuxiatu kanpamentuetan jaio eta hazi diren aurrez beteko ditugu eta. Eta Unai Elordi Hidalgok bideodei bidez Starlink zer den azalduko digu eta Ukrainan zer eragin duen. Zuekin, jaun Andreok, Maitena Salinas Beiztegi, arratsaldeon. Arratsaldeon, Euskal Herria. Zuekin Goiuri Ezeiza Arandia, arratsaldeon. Arratsaldeon. Eta izketan ari zaizuen hau, Inigo Asensio Elurbide gaur, bigarren kafeak 348 ditu, arratsaldeak 4 eta 11 minutu, martxoak 15, eta gu hemen 3 bider 15, ken 11 bider 8, ken 8 hortxe gabiltza. Ongitarre guztioi bigarren kafera. Del estruendo de Montoyas y Tarantos. Vengo de un entierro por la tarde, de los duelos que vendrán. Vengo del Enrique y del Roberto, de las canas del mercado. Vengo repleto de soledad. Vengo de la Antonia y la Vaquera, vengo del de San Fernando. Vengo del que más grande la tenga, más puñados se llevarán. Eta gaurko egunez, publikatu zuen, kaleratu zuen Kutxi Romero, musikari berriozartarrak, Marearen kantante, abeslari eta, pixkate, sortzaile izandakoak, bere bakarkako bideko disko hau, No soy nadie, eta bertatik, berreskuratu dugu, Vengo del mercado, kantu hau. Vengo a que me dé el viento del pueblo que Miguel supo soplar. Vengo de subir con la... Eta hemen, hasi zaizkigu entzuleak dagoeneko Gorkak dio, Inigo, ze kamiseta pegadiza. A ber, Gorka, ez dakit oso ondo nola interpretatu hau. Kamisetak pegadizuak dira abestiak bezala, edo esan nahi duzuna da pixkat potolito nagoela. Zit bat ere garbi geratu. Gorkak ere galdetu dugu, Juri, nun utzi dezu ardokopa? Ui, hori atzo haueko kontuak dira. Gaur beste emakume bat naiz. Eta Gorkak dio nire maite dut da gaurko egunez 9 urte bete direla Ataun irratiaren sorreratik ze politia etxe hontan lan aitea. Eskerrak Joarri, al jefe eta bide batez
egunero ordu hontan entzuten da Ataunen bigarren kafea, Ba, hemen di besarkada bat Ataundarrei, baditu, eta lagun Ataundar onak, eta xelebre askoak, eta besarkada Joarri, Gorkari, bueno, Ataun irrati osatzen duzuen guztioi ere, ba egiten duzuen lanagatik, eta 9 urte ospatzea ere badelako erronkatxoa. Vengo de la pala y el capazo, el sudor del olivar. Hemen hasi dira, Arkakuxo kaixo, Maitena Salinas Beiztegi eta Bihotza. Oso ondo ari ze Arkakuxo, aste guztian pasako diren aurkezle eta lankide guztiei bihotz berdina jarriko diezu, eta esan Arkakuxo, ez dute ulertzen gurea. Oso ez dute ulertzen. Oso ekitatibo geratuko da zure amodioa. Guri igual digu, garrotikoen arteko maitasuna da. Barkatu, enintzen gogoratzen, hemen txaketerismoaren munduko txapelduna genuela. Ez que ni erdi naparra naize, bai, ni erdi asko ditut. Bai, amazazpi zara, Bai, 34 erdi dauzkazu, amazazpi. Handia naiz. Ostradu. Eta Arkakuxok ere esan bartzuen edo agian inigi erraten saiatzen ari da gustoko duzula markatzen joatea. Ui. Agian bai. Agian bai, zeratek ez. Ai ama. Bueno, maite dute heldu beharko diegu. Maitena Salinas Beiztegi. Ui, ez duzu prestatu. Bai, prestatu dut. Duela 30 segundu. Ez baino, bueno, erresa egiten zaidalako alegia. Es que voy sobrada por la vida, chico. Voy sobrada. Bai, garbi geratu esan bezala, erdinapar naiz, eta atzo Iruñan egon nintzen, punto de vista jaialdia aurkezteko eskatu zidaten, eta plazera izan zen beste bine ere hor egotea. Baina gauza ez da hori, zer esan nahi dut honekin? Ba, honek eman didala aukera, talento handiko sortzaile eta film dokumental zuzendari asko ezagutzeko, bai ekoizle, bai besteak, eta beraien izenak aipatu nahiko nituzkez, oso zine interesgarri konprometitu egiten dute, eta besteak beste, Marina Lameiro hor dago, Jone Atenea, gaur gurean izango dena, Diana Toucedo, Bartzelonakoa da bera, Garazi Erburu, ekoizle lanetan, Arantza Santesteban ere, hemen izan genuena, hau da, oso potente datozena, eta, badakizu ezer duten aman komunean, talento handia izateaz gain, ez dute esango, ze ea hau guztia normalizatzen joaten garen, eta gure presentzia toki guztietan horrela ematen den. Maitena gertatzen dena da inigi jeloskor dagoela, dio Arkakuxok. Ez nago jeloskor zenik gorkak ematen diten amodioakin nahikoa dut Arkakuxok. Ez, nabaritzen zaizu gaina, bai, txegiteko era, bai. Arkakuxok Maitenari ematen badio maitasuna, eta gorkak inigori niri zer. Ui. Oi. Ea a ber, Jon Liz, nun zaude? Jon Liz ekin pixa da serra dago, Juri. Bai? Bai. Behin baino gehiagotan irabazi duzulako? Atzoen nun irabazi. Bueno, emakumea, egunero zingo duzu. Ez oso triste nago. Bai? Bai, ezin dugu ontazitzen. Juri, beti ezin da irabazi? Sentitzen dut, ez. Horrota onartzen ikasi behar da. Irabazi egiten da, eta beste batzutan ikasi egiten da. Beti ezin dugu izan 6 urteko kantu hontan bezala garaitezinek. Aurrera egite sentitu genuen mundu aldatzeko gai ginen. Goiuri ez izarandia zein da zure maite duta? Begira, nire maite duta da, asteburu honetan banatu dituzte Critics' Choice Award sariak. Direla, telebista eta pelikuletako sari batzuk, hori ikusentzunezko kazetariek ematen dituztenak. Eta sarietako bat, Melanie Linsky aktoreak jaso du, Yellow Jackets telesaileko aktoreak, eta holtzara igo denean saria jasotzera, gizu izaten dela momentu hori ez, eskerrak eman, eta gauza horiek, asko gustatu zait, ze eskertu du bere alabaren zaintzailea. Osea, aprobetxatu du, une hori esateko, begiranik eskerrak eman nahi dizkiot, nire alaba zaintzen duen emakumeari, ze bera ez balego nire etxean momentu honetan ni enitzateke hemen egongo, eta gainera ezingo nuken lanera joan azkeneko hilabete hauetan, eta emakume honi esker badakit nire 3 urteko alaba, oso zaindua dagoela, eta oso ondo zaintzen duela pertsona honek, eta lasaitasunarekin lanera joan naiteke, eta beraz, zaintza lan hau gora ipatu nahi dut, eta sari hau zuretzako.
Eta iruditu zait oso polita. Ze batetik beti beste eskerrak izaten dira, beti pixkat antzekoak ez, edo eskerrik asko zuzendariari, edo ikusleei, edo nire bikoteari, baina benetan zaintza lanak hain garrantzitsuak direnak, goraipatzea horrelako une batean, eta sari bat jasotzen duzun unean gogoratzea, sari hori lortzeko gauza asko egin dituzula, baina horietako bat dela zure alaba beste pertsona batekin ustea etxean, bidea. Bai, zaintzen ikusen zintasun horretan, ez? Hau betez esatea, aizue, eskerrik asko. Politia. Eta hori maite dut. Gehi bat. Ze millennial gatu zeizun. Bai. Karnata berria amuan. Eta arkakuso jarri dut Tori Goiuri bihotza, zure maite dutaren gatik irabazita. Eta jakinaren gainean. Nik gaur goizean pantaiazo bat egin dut, egunak daramatzit ikusten gauza ez dakit aserretu zaitzaken edo sumin zaitzaken bezalaxe, parre algaraka jar zaitzaken zerbait eta zera, Espainiar Estatuko errege eta erreginak ekarri dute. Ze nazioarteko kongresu bat deitu dute, bizitza aurrera ateratzea edo ganarse la vida espainolez esaten dan hortan, generoa eta lana mendeetan barrena. Eta hortxe daude, Felipe seigarrena dago ezta, eta Letizia erregina, eta jartzen du Espainiako erregeek izango dira nazioarteko kongresu hontako presidenteak, bizitza aurrera ateratzea, ez dakit, ganarse la vida. Género y trabajo a través de los siglos. Eta esan dut, eta ze ona. Eta Gerardo Tezek jarri du, kartela jartze balin baduzu, el jueves aldizkariko portadan, aldizkaria itxi eta gainera epaitu egiten zaituzte. Barkatu, eske duela ordu batzuk beste bi gonbidatu iragarri dituzte. Eta zin dira. Nortzuk dira. Toni Kanto eta Alberri Bera. Egitan? Bai. Orduan, kuñatuen biltzar, nazioarteko biltzarra da. Bai. Berriro bugeatuta. Hemen asko dagin entzulatek esan dugu Goiuri izan ateratzeko hanka edo oina, eta ikus ezagun gaur daramatzan sandalia gorri ederroiek. Ui? Bum! Entzule batek kontatu digu. Eta nola daki entzule honen? Ez dakigu. Zua ingo duzu. Toi, bum! Oso ondo Goiuri uste dute entzuleentzat nahikoa izan dela, eta... Ausartu nahi! Bai, ia esgintzea egin du hori. Bai, hortxe zegoen! Ausartu nahi zela... Nadia Comaneci moment izan da. Sandaliak jarri ditu dalako. Kalean jendak begiratu dit, horrela esan ez, neska, martxoa da. Ausarta izan zara, ausarta eta... Gaur, egoaizea... Eta positiba. Bai, egoaizea, ez dakit, zeru laranja hori, noski, ni torri naiz. Udararako prest. Eretzen ari zara, berriro bugeatu. 4:23 minutu, bigarren kafean zarete naiz irratiaren sintonian, aurrera egin behar dugu, publizitate pixkaterako tarte hartu eta dira batean, zuekin gara, Saharara begira jarri behar dugu, edo besan da, Sahara Euskal Herrira begira jarriko dugu, oporrak bakean proiektua bueltan datorrelako, eta hori ere ospatu nahi dugulako. Eretzen ari zara, berriro bugeatuta, egalak askatu nahian, zokera ikitako zenda. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea.
gobara, airera, trapuzikinak. Estatu Batuetan eskubide zibilen aldeko mugimenduaren erreferente, emakume langile afroamerikarra izan zen Rosa Parks. Desobedientzia zibilaren eskutik garraio publikoko segregazioa konstituzioaren aurkakoa zela ebaztera eraman zuen Parksen ekintzak Estatu Batuetako auzitegi gorena. Autobusak bere bidea egin ahala, esarlekuak falta ziren eta pertsona txuri batzuk zutik geratu ziren. Nolabait ikusita, gidariak ikusita, txuri batzuk zutik zeudela, gelditu zuen autobusa. 3 emakume beltzi eskatu zioten lekua usteko txuri haiei. Rosak uko egin zion. Ezetz esan zuen Rosa Parks, atxilotu egin zuten, epaitu eta zigortu. Garaiko legeak baimentzen zuten moduan. Atzerritartasun legea hain zuzen, bere izenburua edo bada atzerritarren eskubideen legedia bat. Legedia horrek ez du erraztasunik ematen aldrebes, ez? Oztopoak baino ez dira. Hernaniko Kulturarteko Plaza Feministako podcasta. Entzun ezazu hernani.eus webgunean. Temperatura 55 gradutara iritsiko da. Elikagaiak eta urak urriak izango dira eta ez dute osasun arretarik izango. Oporrak bakeanetik Saharar aurren amets eta beharretara iritsi nahi dugu. Udan Saharar aur bat etxean hartu nahi baduzu, jarri zaitez gurekin harremanetan oporrakbakean.eusen martxoak 27 baino lehen. Aurten bai, aurten elkartuko gara. Korrikak eta Naiz irratiak eginiko akordioari esker, 22. korrikako petoa Naiz irratiaren bidez eskuratu ahal izango duzu modu azkar eta erraz batean. Sartu Naiz irratiko webgunean eta egin klik bertan topatuko duzun bannerrean. Laguntza 5 euro. Dirua korrikarentzat izango da osorik. Naizeko arpideduna bazara, eskatu zure petoa martxoaren 9 jasotako e-mailaren bidez. Naiz irratia, entzun, hitz egin. Keep calm and bigarren kafea. Kaixo Saharar zapaldu eta desertikoa gu gara. Gure ondasun bakar dugunak bizitza osoko udara. Uztai eta buztu, nahi dugu aruztu, atxa helburu. Kantu asko egin ditugu Saharar aurrak Euskal Herrira heltzeko, egiten dituzte urtero kanpainak eta borrokak. Baina, bai, azken urtetako etenaldi hori bizi eta sentitu dugu eta bigarren kafean honen inguruan ere aritu gatzaizue. Aurten elkartuko gara. Bakerik ez daukagun artean. 2 urte ondoren Euskal Herriko plazak Saharar errefuxiatu kanpamentuetan jaio eta hazi diren aurrez eten nahi ditugu. Pandemia eta gerra gehitu zaizki ohiko arazoei, bai, ikustarazi nahi dugun eta isilarazi nahi duten gerra hori ere gertatzen ari delako Maroko eta Sahararen artean. Janaria eta ur eskasia udan 55 gradutik gorako temperaturak, mediku errebisio gabezia, dena juntatzen da. Izan behar ditu zu euskaldun serio. Eta noski mundu mailako pandemiak bortitz jodu errefuxiatu kanpamenduetan, kanpo laguntzatik bizira unden herri batentzat mugak itxita mantentzeak ondorio larriak dakartza. Gaixotasun berak sortutako arazo ez gain, pare-parean beste hainbat eta hainbat eragozpen ere izan dituelako. Eta hori kontatu genizuen 2008ko azaroaren 13an Marokok su-etenari amaiera mantziola eta ordutik Saharar soldaduak lotxaren arresia barabesten dirautela. Gerra batu zaio pandemiari eta ia urte eta erdi luzatu den gerra honek heriotzak ere ekarri ditu. Soldadu hauek oporrak bakian programan parte hartzen duten haurren aita, anaia edo senide ere badira, baina baita orain dela urte batzuk atzera egin ezkero gure herrietan harreran egondako aurrak ere, eta baita biktimak ere zoritxarrez.
Eta gerra honek ez du interes mediatikorik ez, eta hori ere salatu dugu, garai hauetan bizi dugun hipokresiatik eta klase empatiatik ere, zenbat ari garen pairatzen azken asteetan. Baina gerra zer hitz egingo badugu ere, gaur alderik gozuenean ere zentratu nahi genuke, hain zuzen ere Oporrak Bakean programa horrek berriz ere errealitate bihurtzeko edo berriz ere gure kaleak pizteko aukera emango digulako, eta horrexegatik Oporrak Bakean programatik eta baita Tolosaldeako Sahararen aldeko elkartean kide den, eta dagoeneko bigarren kafea gurekin hartu izan duen, edo 2 edo 3 kafe hartu dituen Elisabete Eizagirre Gil daukagu gaur gurekin. Eli, arratsaldeon, eta ongitorri berriro bigarren kafera. Arratsaldeon. Gauza asko aipatu ditugu, baina esan da bezala gozoenetik hasiko gara. Aurten aurten elkartuko gara. Hori da, helarazi diguzuen prentsa ohar hortan edo gutun hortan lehenengo esaldia. Eta uste dut horri heldu behar diogula, ez? Gozotasun horri, berri on horri, ze gogoan dut duela urte bete, ia data hauetan baieztatu genuela etzela gertatuko eta urte bete beranduago gozatu behar dugu baiezkoa kontatzen, ez da? Bai, hori da. Egia da berri gazi gozoa badela. Beti esaten dugulako Oporrak Bakean ez lukela egon behar, sahararrak beraien lurraldean egon beharko luketelako, baina bitartean aurrek behar gaituzte, eta, aurten elkartuko gara. Noiztik nora izango da egonaldi hori, nola daramazue logistika, zenbat ari da kostatzen 2 urteko etenaldia eta gero hain aldatuta dauden familia askotan, harrera etxe horiek topatzea? Urtero bezala ekaina bukaeratik abuztu bukaerara etorriko dira, eta egia da 2 urteko geldialdi honek makinaria guztia oztu duela, guztia, bai instituzioak, bai denak. Eta egia da gizartea ere aldatu dela, beste behar batzuk edo beste helburu batzuk baditugu, gaur egungo oraingo familiak, eta 8 urteko neska mutil bati ateak irikitzeko familiak kostata batzuk azaltzen ari dira, baino ez behar genituzken guztiak. Udagertuko usteak eman dit esperantza, behin egin zenuen bueltan izango zinela. Hemen baduzu etxea, etxe gehiegi munduan, elkarrekin jaioterrira inoiz bueltatuko algara. Badakit kantu honek horixe kontatzen duela, zine egin zenuen bueltan izango zinela, 2 urte igaro eta promesa horiek ez dira bete, eta orain beteko dira. Kostako da familia batzuk topatzea, baina beste batzuk gogo bizizeri izango dira. Berriz ere Sahara realitateakin, anai arreba, senide lagun ditugun haiekin berriz ere elkartzeko eta berriro ere Oporrak Bakean uda bat igarotzeko, ez? Bai, egia da 2 kasu desberdin ditugula, oso desberdinak. 2 urtez, senide hoiei, familia hoiei zai egon garen euskaldun asko, eta beste asko, lehenengo aldiz, Sahararekin erlazio izango dutenak, lehenengo aldiz guztia zerotik biziko dutenak. Streaming bitartez jarraitzen gaituzenok ikus ditzakezue, uda horiek ematen dituzen hainbat eta hainbat irudi, hainbat eta hainbat oroitzapen, amodio pila, goxotasun pila, uste dute proposamena ere ulertu behar dela eta kaso irauli behar dela. Bai, guk laguntzen diegu noski, handi datozen aurrei, baina eurek ere ematen diote, gure udarari bestelako dimentsio bat, beste esperientzia bat, eta batez ere uste dut etxeko helduei noski baita, baina aurrentzako, gaztetxoentzako, nerabe direnentzako, oso txiki direnentzako, esperientzia berri bat mundua ulertzen hasteko aitzakia paregabea eta bestein bat errealitate ezagutzeko aukera ematen dietela, ez? Guztioi irakasten digute urtetik urtera gauza berriak, eta hain txikiak izanik urtero daukate zerbait berria erakusteko, naiz heldu, naiz txiki, guztiontzat da uda berezi. Zer behar du familia batek, zer behar du harreran norbait hartu nahi duen edonork Oporrak Bakean proiektuaren parte izateko? Gogoa, denbora eta Sahara herriarekiko elkartasuna, besterik ez.
zenbat familia espero dituzue, edo zenbat nahiko zenituzkete, zein da helburu optimistena, nola antolatzen duzue hori, edo badakit gero izaten dela, ez? Abegitxe batzutan, edo aterpe batzutan, hainbat aurre biltzen dituzuela, kaso familiak nahikoa izaten ez direlako, hori izaten da malgutasuna lortzeko modua, edo familien arabera izaten duzueko puru bat, edo beste, nola antolatzen zarete? 2 urteko geldialdiaren ondoren Saharar gobernuak programa reseteatzeko aukera izan du. Aurten bakarrik 8 urteko aurrak aterako dira. Eta gutxi gora bera 4.500 aur edo badaudela esan digute, eta hori da beraien helburua. Estatu mailan aur guzti horiek ateratzeko gaitasuna izatea. Eta guk gure zatitxoa jarri nahi dugu, eta Euskal Herrira ahalik eta aur gehien ekarri nahiko genituzke, ahalik eta harrera familia gehienetara, eta gero diru laguntzen arabera eta aukeren arabera aterpetxak irikiko ditugu. Lambroetan zuretzat hainarrotza zen itxasoari begira. Horantxe jarri duzu abian kanpainan martxoaren 27 bitartean, beraz, iaia 2 aste izango dira, gaur aste artea dugu, aste hau osorik eta hurrengo aste oso hori, familiak zuekin harremanetan jartzeko bide guztietatik ari zarete, sare sozialen bitartez, erabideen bitartez, ahoz-ahokoaren bitartez, WhatsApp kateen bitartez, indar guztiak biltzen, alik eta familia gehienetara heltzeko. Gero pentsatzen dut antolakuntzan ere eskualdeka eta horre ere egiten duzuela indarra, ez? Badakitzu oporrak bakean egitasmo osoaren parte bazarela, baina baita kasu honetan Tolosaldea Sahararekin elkarteko kide, eta hor elkarteka eskualdeka ere antolatzen zarete pixkat, gauzak txikiagotzen juteko eta erresteko, ez da? Sare moduko bat osatzen dugu, oporra bakean programa orokorreko antolakuntza bolondrez desberdinak dituzte, eta gero zonaldeka, herrika, elkarte desberdinak daude. Euskal Herri mailan 3 probintzitan 58 elkarte gaude, eta Nafarroan beste 10 ere badaude, eta bueltan, edozein elkartetara hurbildu eta informazioa eskuratzeko errestasuna izango genuke. Webguneare jarri dizuegu, oporrabakean.eus, horrekin nahikoa da, bestela diagonala parte hartu idatzita, baina oporrabakean.eusen sartuta topatuko duzue hori. 48 urte dira, Saharar herriak eguneratzen goaz beti datu hau, ez uste dute, norbera Saharar kausarekin konektatu dela historian zehar momentu batzutan, eta norberak badu bere zenbakitxoan, ere kasuan 40 zen. 2013an lehenengo Saharara heldu, eta orduan 40 urte betetzear ziren, edo Saharar errefuxiatu kanpalekoak sortu zirela. Eta konturatzerako 48 ere badira, eta gauzak ez dira inbeste aldatu, eta beti izaten da ez, ahantzearen aurkako guda bat, beste gerra bat ere baduguan, baina ahantzearen aurkako guda bat, eta ez dakit urteak igaro ala gehiago kostatzen ote den, gatazka ere neurri batean jendearen kontzientzietan eta empatian zariote den pixkat ahultzen, soluziorik gabeko gatazka bat bailitzan edo? Sahara herria Sahar ahaztua da. Mundu mailan beste milaka arazo ditugu, eta Sahararrak hor daude. Eta beste behin ere, kanpaina berri batekin etortzen garen, askotan berriro hau Sahararrak, berriro. Hor daude, eta guretzat ere, azkena izan dadila, baino ezinezkoa den bitartean, kanpaina berri bat, ekintza berri bat, aurrera ateratzeko beharra izango dugu, nolabait, Argeliako desertuaren erdian bizi diran guzti horiei lagundu, eta baita Mendebaldeko Sahara okupatuan dauden beste milaka sahararrei esku bat botatzeko edozein ekintza, edozein gauza martxan jarriz. Aipatu ditugu 48 urte horiek, aipatu dugu jendearen inguruan sortzen den, jendearei sortzen zaion berriro galdera hori. Ez dakit baikortasunik dagoen, nola bizi duzuen, gerra egoeran da Maroko eta
eta mendebaldeko Sahara, Saharar herria orokorrean da gerran Marokorekin, horren inguran oso gutxi hitz egiten dugu, oso gutxi jakiten dugu, informazioari ere heltzea ez da errexegia izaten, baina bada esperantzarako izpirik nazioarteko akordioiek betearaztearekin, inor benetan inoiz ardura hori hartu, eta batez ere Espainiar estatuak, baita Frantziar estatuak ere, badoka horre berea. Baina Espainiar estatuak daukan ardura horri aurre egiteko eta exigentzia horietan zerbait aldatzeko edo hemen ari gara urteak eta urteak borroka desertiko batean, Eli? Sinistu nahi nuke eta honetan jarraitzeko nolabait helduleku izan beharko luke, nolabait ahalik eta azkarren egoera konponduko dala. Egia da oso egoera krudelean daudela, eta erantzunkizun potoloak dituztenak beste toki batzutara begira daudela, beste gerra batzutara, beste helburu batzutara begira daudela. Eta aurrera pauso bat, naiz eta oso txikia izan, atzeraka 3 edo 4 pauso ere egiten ditula konflikto honek. Baina, Sahararren ondoan egon behar dugu, beraiek sinistun daude, halako batean beraien lurraldera itzuliko direla, eta gu ere horretan gaude ez. Ahalik eta azkarren gure udak ere mendebaldeko Saharako hondartzetan pasatzeko gogoz eta helburuz. Helburua oraintxe edozein dela eta gure esku dagoena egiteko borroka horretan, bada aurrak uda bakian pasa dezatela, euren kostetara, euren lurretara, itzuli bitartean, edo itzultzeko gaitasun hori duten bitartean, eta horretarako esan da bezala, oporrak bakean .eus webunean sartu behar duzue, eta harremanetan jarri, zuen herrietako Sahararen aldeko mugimenduarekin, edo gertuen duzuen elkartearekin, zorionez asko direlako, eta eurekin harremanetan jarri, uda hori igarotzeko. Aipatu dugu lehen, harrera familia izateko, behar da gogoa, behar da, sentsibilitate puntu bat, Saharar herriak bizi duen egoerarekin, behar da, denbora pixka bat, hauekin egon behar delako, diru aldetik ez da gauza berezirik behar, lauk jaten duten mailen bostek ere jaten dute, eta horrez da zera berezirik izaten, ondoren udantzeare izaten dira, ekitalditxoak elkarrekin, aurren harrera familia ezberdinek ere elkar ezagutzen dute, eta zorionez gainera hor sortzen dira gero urtetarako irauten duten harremanak ez, azken 2 urte hauetan aur Sahararak ez dira etorri, baina hor Sahararen harrera familien arteko harremanak hor jarraitu du, eta hori ikusten da ez. Ez dakit askoz gehiago behar den, jakitea etxean beste aur bat izango duzuela 2 hilabetetan zehar, eta hor normalean urtetarako luzarorako irauten duen harreman bat sortzen dela, ez, Eli? Gure helburua da 2 hilabeterako famili bat lortzea. 2 hilabetez aur bat, esan bezala 8 urteko neska edo mutil bat, etxean izateko gogoa daukan pertsona bati, famili bati, ongi etorri egitea, eta ondoren gauzak ondo ateratzen baldin badia, datorren urteetarako errepikatzeko aukera izango luke, errefuxiatu kanpamenduak bisitatzeko aukera ere izango luke, eta bere etxean izandako aur horrin familian astebete edo 10 egun pasatzeko aukera izango luke. Baina horiek ondorengo lanak dira. Orain guk nahi dugun bakarra da, eta gauza bakarra, eskatzen dugun bakarra da, 2 hilabetez 8 urteko neska mutil bat etxean izateko ateak irikitzea. Ze 2 hilabete horiek izan daitezke betirako irango duen sentimendu bat, eta ume horiek azkenean hartzen dutena da, konturatzen dira mundua bestera batekoa ere izan daitekela, eta 2 hilabete horietan osatu ere egiten dira, ze beraien egoera oso solatza da, ni egon nintzen 2006an ere, eta oso eskertuta egoten dira beti, ze gogoan izaten dute urte osoz, mantentzen dute ilusio hori, eta badakite jendea hor dagoela, ez da, beraientzako ere. Guztientzako monotonia puskatzeko bide ere bada. Nere alaba edo nere semea badoa oporretara, eta aurretik prestakuntza bat badauka familia giroan, herri giroan, eta ondoren aur horrek daraman motxila hori, kontakizunez, ametsez, guzti hori urte guztian zehar irauten duen esperientzia da, beraientzat, baina baita guretzat ere. Guretzat, hau Saharar bat etxean hartu dut izatetik, etxean bat gehiogea, familia onditu zaigu, eta orain 2 familia ditut, bat hemen eta bestea Saharan.
Bai, ez dela uda bakarreko esperientzia, ez? Bizitza guztirakoa dela. Hemen, harrera familietaz ari gara Eli, eta hor ere uste duten jabardurak egin behar ditugula, eta zorionez gure gizarteak ere, gatazka honekin onduen 48 urtetan ere zenbat pausa eman dituen, ez dakit familia normatibo estandarizatu idiliko hori izan behar, ez daukagu gizon emakume eta seme alaba izan den lau kidetako familia perfekturi bilatzen, eredu familiar askok balio dute kasu honetan, eta uste hori ere argi utzi behar dela, zen norberak akaso bere burua uzen du ekuaziotik kanpo pentsatuz, nik... Nola, ez? Nola, ez? Nik ez daukat, ni naiz familia bat. Normalean ez dut egiten, ez? Eta uste dut hor ere badagoela beste, ez dakit, parte hartzeko modu asko, eta eredu ezberdinak, ez? Familia hitza diogu azkenean hori lortzen dalako, ez? Hemengo eta hango bi familiak elkartu eta familia bakarra sortzea, baino pertsona bakarra, bikoteak seme-alabekin gabe jubilatuak, azkenen denbora daukan pertsona horri, ongi etorri egiten diogu, eta inongo konpromisuri gabe gurekin kontaktuan jarri daitezela, nahi duten guztiaz galdetu, informatu, eta erabakitzeko aukera izango dutela, eta baden denak ongi etorriak. Uste dut garbi adirazi dugula, oporrakbakean.eus webgunean daukazuela informazio guztia, dei hori garrantzitsua dela, luzatzen eri gatzaizuena, benetan aurroiek behar dutela 2 urteko etenaldi honen ostean Euskal Herrian, Espainiar estatu guztian, baina gure kasuan Euskal Herrian, Hego Euskal Herrian esango dugu, deia ere hemen ari garelako osatzen, iparraldean uste dute hain antolatutako talderik ez dagoela, eta oporrakbakean programa berak ez duela behar bezala funtzionatzen, beraz, Hego Euskal Herriko lau lurraldetan ari garela bilaketa lan hori egiten, eta familiak behar ditugula, edonolako familia unipertsonalak, seme-alabik gabeko bikoteak, seme-alabak dituztenak, akaso izango dituztenak, ze hori ere gertatzen da, aurrak hartu harreran, eta handik udara pare batera aurra itzultzen denean, beste aur bat badago etxean, eta familia aldatu da, eta hori ere gauza ederra da. Horiek guztiek balio dugula, aurrak hartzeko, garrantzitsuena, gogoa, denbora eta ilusio hori izatea, gugandik ezain urrun, baina eraberean urrun xamar dauden, eta egoera oso kaskarrean bizi diren, eta udara osoko gorra duten aurroiek, izan dezaten arnasgune bat, eta goxotasun puntu bat, euren osasun egoera txokuntzeko, arreta medikua behar bezalako izateko. Ez dakit, Eli, zerbait utzi dugun, dei honi edo oi honi zerbait falta zaion, eta labalin bada, zer horrek borobildu. Edozein dudarekin, edozein zalantzarekin, edozein gauzarekin, ez dakit, elkarrizketa honek, esandako edozer gauzak atentzioa ditu dion pertsona horrek, gurekin kontaktuan jarri dadila, oporrakbakean.eusen informazioan hitza badagola, eta gure telefono zenbakiak bertan daudela, eta inongo lotxari gabe, inongo konpromisuri gabe gurekin kontaktuan jarri daitezela. Martxoak 27 arte daukagula epea, eta ahalik eta aur gehien ekarri nahi ditugula, eta horretarako ahalegin guztiak egingo ditugula. Eta 12 egun falta direnez, gure gomendioare onakoa da. Zalantzan bazaudete aukeraren bat ikusten badiozu zuen buruari harrera familia izateko, jarri harremanetan informazio hori lortu eta harta ere informazio guztiarekin denbora baduzue erabaki hori hartzeko, pentsatzeko, baiezkoa izan, ezezkoa izan egiten duzuela, baina utzi eta azkenean iregun faltan zalantzak informazio eskatu eta igual estuago ibiliko zarete, beraz hemendik gure deia argia da jarri harremanetan, oporrakbakean.eus webgunean, edota Sahararen aldeko Euskal Herriko dauden elkarte guzti horitako edozeinekin, eta eman pausua behintzat informazio hori eskuratzeko. Eli Izagirre, mila esker, berriz ere, eta izango dugu, zuen berri programa osatzen denean, eta ekaina inguru hortan, hemen ingurutik ere aurrak ikusiko ditugu, akaso batzuk ekarri behar ditugu, ze euskeraz, 2 urte eta gero pixka bat makaldute izango dute euskera, baina, egingo dute saiakera eurak ere gure hizkuntzarekin bizitzeko. Eli, mila esker, eta nahi duzuen arte, harremanetan izango gara. Eskerrik asko zuei. Eskerrik asko. Emaiozu bigarren aukera bat egunari.
Naiz irratian, bigarren kafea. Gramofonoa. Istitzu Pinatxorekin. Kansas Cityn jaio zen Charlie Parker 1920an, jazz generoan inoiz izan den saxofoi jolerik handienetakoa bera, jazzaren garapenean figura klabea izan zen eta artista erraldoi eta estimatuenetako bat da. Bino ez bakarrik jazzean, musikaren historiak izan duen musikaririk garrantzitsuenetako bat da Charlie Parker. Bebop estiloaren aitzindaria Charlie Parkerrek swinga alde batera utzi eta melodia baten gainean improvisatzen hasi zen, akordeak aldatuz eta variazio berriak sortuz. Horrela, gaur egun, jazzaren estandar kontsideratzen diren hoietako batzuk idatzi zitun. Hoien artean, Parker's Mood izeneko hauxe. Jada entzungai duzue gramofonoaren azken saioa. Gure webgunean eta podcast plataformetan. Gelditu makinak. Aulkien jolasa oso metaforikoa da. Musika martxan den bitartean dantzan zabiltza ezer pasako ez balitz bezala, baina badakizu melodietetean ipurdi baino eserleku gutxiago egongo direla, eta kosta ala kosta egin nahi duzu lekua batean. Esertzea lortzen duzun bitartean hor konpon gainerakoak. Klima aldaketak aulki ugari mugitzen ditu, baina kasualitatea beti berdintsuak gaude besteen eserlekuak nola galtzen diren begira. Migrazioa eta egoera ekosoziala estu lotuta daudelako Irungo Harrera Sareko Oiana Galardirekin elkartu gara. Eta musika berriz astean zer? Aulkiak mugitzeko garaia, trantsizio ekologikoan eman beharreko urratsez ariko gara Richie Hernandez abeitua Euskal Gune Ekosozialistako kidearekin. Aulkiak kendu ez, ondorengoari jarri egiten diogu non eseria. Danele Sarriugarte eta literatur aholkuen txanda da. Musikarekin batera, hasta dila dantzan, beraz, gelditu makinak saioaren 22. atala. Jada entzungai duzue gelditu makinakeko azken saioa. Gure webgunean eta podcast plataformetan. Temperatura 55 gradutara iritsiko da. Elikagaiak eta urak urriak izango dira eta ez dute osasun arretarik izango. Oporrak bakeanetik Saharar aurren amets eta beharretara iritsi nahi dugu. Udan Saharar aur bat etxean hartu nahi baduzu, jarri zaitez gurekin harremanetan oporrakbakean.eusen martxoak 27 baino lehen. Aurten bai, aurten elkartuko gara. Naiz irratia. Aldiz naiz irratiaren audentziak neurtuko dituela CIES inkestak, urratz garrantzitsua da, dagoeneko 2 urteko ibilbidea egin duen irrati honentzat. Asier Inigo, naizeko marketing arduraduna gonbidatu dugu gurera. Bueno, bi arrazoi nagusi dira, ez? Batetik daude arrazoi komertzialak eta bestetik proiektuaren garapenari lotutakoak. Arrazoi komertzialetan, jendeak jakin behar du, azkenean CIES enpresaren audientzia neurketa biltzen dutela instituzio publikoek diru laguntzak eta publizitatea banatzeko. COVID-agatik medioen artean banatu zituzten diru laguntzak, banatu zituztela CIESen zeuden edabidei bakarrik, ez? Eta hor, adibidez naiz irratia kanpo gelditu zela beste batzuen artean, ez egoelako CIESeko neurketa bietan. Eta bigarren arrazoia da, proiektuaren garapenari lotutakoak, eta hori da pozgarriena. Arrazoi komertzialengatik bakarrik ez ginateke sartuko irratia ez balitze egongo orain dagoen heldutasun mailan eta orain dagoen fasean. 10 urte lortu ziren lizentziak, 8 lizentzia euskeraz emititzeko, lizentzia horiek blokeatu zituzten gobernutik, egin behar izan zen ibilbide juridiko horiek berreskuratzeko eta azkenean lortzeko, urteak iraun zituen ibilbide juridiko bat. Gogoan dut 2008ko azaroan aurkeztu genuela irratia Zurriolan, ginen fase batetan
antenak jartzekoa, estudioak sortzekoa, eta justo irratia aurkeztu genuenean, iritsi zen espolioa, ez? Eta espolioari aurre egitea lortzen ari ginen pandemia iritsi zen, eta zuekin hor baino hobeto dakizute zer esan duen pandemia batek, batez irrati batetan lan egiteko, etxetik, eta ezin ia taldea elkartzea, eta orduan izan da, arazoz eta oztopoz bedetako bide luze bat, eta gaur da eguna, beste fase batetan sartu garena, baliabideak biderkatu dira programazioa hobetzeko, lantaldea handitzeko, sarea handitzeko, garapen berriak egiten ari dira teknologikoak, ari gera prestatzen puntako teknologia daukaten estudio batzuk, oraindik horretan dogenak, baina hilabete gutxiren buruan ja hor prestatzen. Egia daukagula hor desabantaila bat, CIESeko inkestak asko dauka inertziatik, eta beste edabide batzuk segurazki abiatzen dira inertzia horien abantaietatik, eta bere dituzten publizitate baliabideetatik. Aprobetxatu nahi elkarrezketa hau esateko garrantzitsua dela, inkesta hauek erantzutea, zeren hor diru asko dago jokoan, eta publizitate banaketa asko, eta bai gara eta bai naiz urte damazkitelako inkesta horretan, gauza batzuk, ados egonez garenak, eta hori trasladatu dizkiogu etxe horri. Zentzu horretan, naizekin adibidez, igoera bat eman digute, edo igoerak ematen dizkigute urtetik urtera. Gararen kasuan, hor badago estankamendu bat, ikusten delako hor paperaren salmentaren gainbera bat orokorra dena. Ikusi nahi dugu, ze emaitza ematen duen neurketa honek, eta ondoren egingo ditugu hainbarreko azterketak eta valorazioak. Animatu mundu guztia erantzutera eta parte hartzera, eta hori, esan duguna, guretzat garrantzitsua dela. Informazioaren aria, naiz irratian. Lauak eta 56 minutu, entzuten ari zinaten, Arianeko lankide Kasier Inigo, naizeko marketing arduradunari egindako elkarrizketa hori, eta CIES inkestan lehenengoz parte hartuko du naiz irratiak. Lehengoan ere kontatu genizuen, eta horrek esan nahi du, lehenengoz 2 urte txobetetzen ari den irrati honek izango duela. Hor zareten hon erreferentziarik, badauzkagu, sentitzen zaituztegu, esaten diguzuen zuten duzuela, batzuk hemen txataren bitartez ere noski hortzaudete beti, baina izango dugu alako referentzia osoago edo globalago bat, eta horretarako garrantzitsua da, inor deitzen badizue CIESetik inkesta egiteko, 5 minututxo hartzea, inkesta hori egiteko, ze zuri itziten ari bagatzaizu, zu naiz irratiaren entzulezara, eta zuri ditzen badizute inkesta hori egiteko, inkesta hortan naiz irratiaren entzulezarela esango duzu, eta horrek guri egiten digu mesede, eta horrela jarraituko dugu arratsaldero zuekin kafetxo hartzen. Aizu Goiuri, hemen ari dira galdetzen zer modu zauden, ez dakit, atzo ze pasa zen Takateklan, zer moduz dago Takatekla galdu zuena, galdetzen du Jon Lizek, Goiuri ondo dagoen ikustera etorri naiz, erantzun diozu ondo nago, posten dela, baina zer da Takatekla eta zer zabiltzate? Mirri, pentsalari, filosofo eta paiazoaren hitzetan, triste nago! Gure entzulek badakite dagoeneko, baina Jon Lizek Twitch plataforman astelenero Takatekla lehiaketa antolatzen du. Nola deskribatu dezakegu Takatekla? Helburua da Jon Lizek pantailan jartzen dituen hitzak ahalik eta azkarren idaztea. Azkar eta ondo noski, bestela Jon Liz oso gaiztoa da, eta ez dizu punturik ematen. Eta, hitz gehienak edo, puntu gehien lortzen dituenak, aste horretako Takatekla irabazten du. Azkeneko taula izaten da tematikoa, hau da, batzuetan izaten da, ez dakit, jartzen ditu Jon Lizek herrialdeak, eta azkar eta ondo idatzi berdia, herrialde horien hiriburuak. Eta horrela, astelenetan, gaueko 9:00. Azkeneko 2 asteetan, gaizki dago esatea, baina nik irabaziet dekaie.
Oi, gaizki dago esatea, baina behin ja jarrita, zertako duntakerietan ibili. Eta nik irabazi nun, ze Twitchek, Jon Lizek hemen Twitcheko txatetik kontatu zigun, lehiaketa honen berri eman zigun, eta jolasten hasi nintzen. Eta azkeneko 2 astetan, irabazi egin dut, eta atzo prest nengoen irabazteko, berriro. Prest, baino oso prest. Prest irabazteko hori, jarrera ona da hori. Bai, prest irabazteko. Oso ondo. Atzo, badakizue hau ere, gure lankide Idoia Davila Uzkudonen urte betetze eguna zen, eta beraz, elkarte gastronomiko batean afaritxoa egin genuen ospatzeko. Baina noski, afaria, takatekla 9 izaten da, ordutegiek talka. Eskerrakan ordenagailuren bat bazegoen, norbaitek ordenagailu bat eraman zuen, Iñigik eramantzen ordenagailua. Ni lanetin etorren eta ordenagailua Preto eramaten dituenak, ez? Ez daude eta inpreto. Preto. Eske Marconi zaude. Bueno, naholako, eta ez Marconi irratiaren gati. Majo, atzo ondo afalduta, pues, majo nago. Eta ordu ni hasi nintzanan elkartean ordenagailuarekin, takateklan, jolasean. Eta ze gertatu zen? Egon zela hor unetxo bat, zeinetan gurekin zegoen pertsona batek, oiu egin zuen, esateko. Afaltzera, venga, Maira! Venga, Maira, denak Maira, afaltzera, ostu egingo da, bueno. Eta hasi zen, eta ordu ni aztoratu egin nintzen, eta galdu egin nuen. No, es super triste. Horregatik jarri dizugu Izaro eta Zahararen arteko kantu hau. Con los labios pintados de otoño oscuro y su jersey de lana gris. Aizue, eta mendik Arkakuxok dio Marconi eta Pikoni ere badago. Ni Pikoni zergatik? Ez dakit. Inorekin pikatu alniz ba. Ez uste dut Pikoni, zuzera Marconi eten niz Pikoni, ez? Ez dut uste, bueno, claro. Ze hona, Arkakuso. Eta maitena zer da? Ni naiz bihotza eta punto. Ni naiz garrotiko hobi. Aitzakiak ez, a ver, Arkakuso argitu hau. Baina zue gozatu bitartean Izaro. Eta Zararen arteko delirios honetaz. Tal vez será que ya no entenderás que una ciudad vestida de azul la puede hacer más feliz que tú. Acercaba, yo le encendía mis mejores luces e intentaba aligerarle los pasos, moviendo la tierra bajo los adoquines. La conocí hace ya unos años. Paseaba por el puente con sus botas marrones. Ahora me mira con ojos de alivio y yo la sonrío en cada fachada. Tal vez será que ya no entenderás que una ciudad vestida de azul la puede hacer más feliz que tú. Tal vez será
Bueno, nola gean, 5 minutu izango dira segituan, eta segituan Unai Elordi Hidalgorekin izan behar dugu, edo Unairekin, ze alaxe aurkeztu du bere izena StreamYardean, oraintxe izango dugu gurekin, baina Arkakusorekin hau argitzeagatik. Pikoni, zuk ez zulako bihotz moreik. Bueno, ez dakit. Bigarren kafetik idatzi du Goiurik, jarriz, ni piboni. Zondo izaten pasatzen. Keep calm and Bigarren kafea. All of that is not fair. Don't worry, man, you get scared. Whatever happened to your heroes, you can be free. You gotta get a shower, please. Status D. Gatazka aspalditik datorren arren, Errusiak Ukraina inbaditu zuen joan den otsailaren 24. Harrezkero, internet edo komunikazioen zerbitzu batzuk huts egin dute herrialde okupatuan. Horregatik, Ukrainako gobernuak ez zuen zalantzarik izan interbideak eskatzerako orduan, eta munduko gizon aberatsenari laguntza eskatu zioten, hau da, Elon Muski. Gatazka hasi eta 2 egunera, otsailaren 26an, trantsizio digitalerako ministro ukrainarrak honako hau idatzi zuen Twitterren mezu batean. Elon Musk, Marte kolonizatzen saiatzen zaren bitartean, Errusia Ukraina okupatzen saiatzen ari da. Zure koeteak espaziotik arrakastaz lurreratzen diren bitartean, koete Errusiarrek Ukrainako biztanleria zibila erasotzen dute. Ukrainari Starlink sistemak emateko eskatzen dizugu. Eskaera iradokitzaile horri erantzunez, SpaceX enpresaren jabeak, Elon Muskek, Fedorovi erantzun zion esanez Starlink zerbitzua aktibatuta zegoela eta Ukrainarako bidean zegoela. 2 egun geroago, otsailaren 28an, Starlink modeloko lehen sateliteak Ukrainara iritsi ziren. Eta joan den martxoaren 9an, Ukrainak Starlink sateliten 2. kargamentua jaso zuen. Baina, ze de montre da Starlink? Ez dugu oso ondo ulertzen. Eta horregatik, Unai Elordi Hidalgo gonbidatu dugu, beste behin gurera, ea zerbait azaltzen digun. Arratsaldeon, Unai. Opa, arratsaldeon. Zemuz zaude, asteko eta behin? Ondo, sorpresa bizkat izan da ez, positibo emateako bizen da, baina, erdi portizka da. Baina, ondo. Momentu batean gure sareak dantza egin du eta ez duzu behar bezala entzun. Ondo dagoela, sorpresan harrapatu duela, dagoeneko aztu xamarra genuen pandemia ditxosozko hau, baina tira, osorik eta txukun, eta, ezin leku hobean kokatuta daukagu Elordi, beraz, eran. Uste dut, inor ez dela ohartu, atzean duena kroma bat dela, Bueno, oso argi ikusten da, Osea, atzen dauketen fondoa ez da oso homogeneoa, orduan horregatik ikusten dira hor pixela mugitzen eta baina neko ondo ditu bai. Oso ondo. Bueno, Arkakusok txiste bat eta dena bota du. Zer? Dio, zer erraten du Unaik beldurrez korrika hasten denean? Ai. Txistakzo! Bida, ona da. Bastante ona, Unai. Eta bai, gustatu zait Arkakus. Eta 16 urtetan ez zaitu, korritu. Hai mundularetzara, entzuleak ukatuko dugu. Hori da, bai. Zemen,
Unai jartzen du bere Bere izenaren ordez. Bere izenaren ordez, bueno, bere izena Unai da, baina jartzen du UN txikiz eta ai handiz. Bai. Horrek zentzua dauka. Bai. Goiurik ezalduko dizuena. AI delako Artificial Intelligence. Eta Edo adimen... Ondo, goiuri, ondo! Adimen... Interferentzia. Interferentziala. Bai, adimen... Interespaziala. Eta horrexegatik, ai, txistea osatzeko baliatu du Arkakuxok. Eta hain hortxotziko dizugu gure txorradeki bueltaka. Unai Elordi Hidalgo, edo Unai ze letxe da Starlink. Ba, egia esaten bazue, berez, ez da horren komplikatua, berez esan genezake dela, bitartekari bat, nolabait, interneteko konexioa nolabait bideratzeko errezago eramangarria izateko, bai. Ze, satelitetatik bai bialtzen da interneta. Normalen oso galesti izaten da. Eta sistema merkeenak izaten dira, kableetatik juten dira sistema desberdinak, nodo desberdinekin, eta horrek funtzionatzen du hobetoen, ez? Starlink honek emate izun kapazitatea behintzata esan genezake nivel erdiko satelite batzuk bezala dira, azkenen komunikazioa zuk bidali dezakezu radiofrekuentzia bitartez, edo bidali dezakezu kablez, ez? Esan duten bezala, orduan dira, nolabait puente bezala egiten duten satelitetxo batzuk, informazio asko prozesatzeko gai daukatenak, eta gero ere bai, enkriptatzeko gaitasuna daukate ere bai. Osea, esaten dutenen ihakeablea dela, da daukaten enkriptazio gaitasun maila oso altua dela. Ez dakinantzako zeran enkriptazioa da, pentsatu tunel bat eukiko alun bezala gu bialtzen ari garen informazioak, tunel invisible bat, baina ezin dezun nolabait destifratu hor dagoen informazioa. Hor barrutik gertatzen ari den, edo emarian doan informazio hori. Lehen aipatu duzu satelitala, internet satelitala edo, okerezpanago nahi, hori adibidez Himalayistek edo mendi espedizioetan, edo ozeano zeharkaldietan dabiltzan itxasgizon edo itxasemakume edo marinel edo nabigatzaileek ere erabiltzen duten sistema da, ez? Interneta edo telefonia konexioa bera, satelitetik zuzenean, oso garesti eta tresna berezi xamar batzukin, baino erabiltzen dutena, ez? Osa, zuk azkenean, diez naiz antenista, endera nahia da teloko dakina, baino, egia da, zuk seinale bat oso urrutiria bialdu barbalin badezu, potentzia asko beharrezu. Bueno, sateliteak bastante urruti daude, eta satelite batetik gero beste toki batera iristeko, hor konsumitu beharrezun energia, erabili beharrezun protokolok, erabili beharrezun makinaria oso galestia da. Orduan, honek nolabait, posibilitatzen da beste kapa, erdiko kapa bat bezala eukitzea, gero estatu batuetara konektatu nahi izateko. Eta jun nahi beste puntu batetik bai. Azkenean esaten dutenen Starlinka ihakeablea dela, dare bai, nolabait, dagoelako segmentatuta jende kopuru konkretu batekin, bai. Osea, hau ez da web horri bat publikoki euki eta horrera konektatzea, hau da, horrera egiteko seguramente beharko duzu usuario eta password bat, VPN bat sortu beharko duzu, horren atzetik gauza desberdina, barrera desberdinak jartzen juten da, ez izateko horren errexan jakeatzeko, ez, adibidez. Ihakeablea esaten duzunean, uste dut entzuleak ulertzen duela, bazpade, jakea ezina edo, bueno, inorke horrekin bat egin eta informazio hori lapurtu edo kalterik sortu nahiko balu erraminta horren bitartez, bueno, kasu honetan oso zaila dela hori lortzea. Hori da. Ez da existitzen ez herri jakeabla, ezinezkoa. Hori da, ezinezkoa ez da, bakarrik oso zaila dela. Eta gero da beste gauza bat, nire atentzia asko ditziten ala, jakeo kontzeptuarekin ze pentsatzen dugu, ez? Ze, berez, imaginatu gu errusker jakeala, ez? Eta nolabait kalte egin nahi duela Ukrainako jendea, ez? Zuk lehenengo nahi ezuna, beraiek interneta ez eukitzea. Bai, hori esatezu, bueno, satelitek bera botatzen ditut. Satelitek bera botatzen baitut estatu batuen kontra, noa? Orduan hori ezinetin. Orduan, saiatuko diena, Starlinkek azkenen bai behar dula beste nodo bat lurrean esan genezake, edo wifiko antenak, edo zerbait, nolabait sare hori propagatu alizateko. Orduan, saiatuko direna hori hausten. Baina egia berez ideia oso nadala, eta seguramente Wi-Fi sortzen duten gauza horiek, kamuflatuta egongo dira, edo kamioietan, edo mobilak izango dira, edo
Ez dakiz ez dago informazio asko interneten da ez da. Nik ikusi dut Elon Muskek Twitterren jarri duela, kontuz ibiltzeko Starlink erabiltzaientzat, ze, bueno, erasotuak izan daitezkeelako, ze leku askotan komunikatzeko ez errusiar bakarra da, eta beraz, horixe esaten zion beak txioan antenak eta kamuflatzeko. Bai, hori esaten da, leherketa edo sabotajen aurrean oso errex, ez? Lokalizatu daitezkela eta bertan bera utzi. Bai, esterioretan behar dute ezin du bunker barrunean, ze bestela seinaleatzen diritsiko. Azken finean, antena horrek egon behar du, aipatu duzun estatu batu litzateken eta Rusiak bada ezpada erasotu nahiko ez duen, eta espero dugu momentuz eta denen hobe beharrez, satelite batean, urrun xamar, eta horrek konektatu behar du. Paso ezberdinak ematen ditula, da, satelite goraino iritsi beharren, daukezu satelite, esan genezak, intermedio bat, nola baititen duna bitartekari bezala, eta orduan, Ukrainiatik ateratzen diren konexio guzti horiek doazte oso ondo enkriptatuta, eta gero bestetik ja satelitera da, eta hori interceptatzea oso zaila da. Ez daukizu potentzia seinale hori interceptatzeko, hori da bat. Eta gero bigarrena da, errusiar batek lortze bali bago, Starlinkeko usuario eta passworda sarreo erretan dago, bai. Orduan, horren barruan bai, goatzen zehatzen dola hitzite genuen ingenieritza soziala, eta entzuten deula asko, eski igual errusiarra jakeatu iten digue, eta ez dakiz zer, eta guai, ezin dezu imaginatu nola ingo zuten, ez? Orduan, jakeatzeko esan genezake teknika desberdina duela, baina normalean jakerrak ere errezenea juten die. Hau da, imaginatu, ez dakit, osakidetzako beti osakidetzak ez dakiz web orrialdea jakeatu nahi dezula, ez? Azkenen web orrialde bat jakeatzea da errexena. Eta web orrialde horretatik ateratzea kredentzial desberdinak datu gehiago lortzeko. Azkenean, web orrialde batek konsulta batzuk egiten ditu, datu base konkretu batzuetara, eta agian datu base horien informazioa atera dezakezu. Egia da, barrera desberdina daudela, bai? Orduan jakarrak egiten dutena. Edo, juten dia, atzeko ateak bilatzen, bai? Backdoor edo ditzen portas tarasera. Uste hori datorrela, estatu batutatik normalean bilatan atzeko atea irekita dutzen. Eta orduan da, nolabait, era bat sartzeko errezago, bai, sistema seguridadeko fallo batengatik, edo ezin gauzengatik, bai. Eta gero ere bai, jakerrak iten duten beste gauza da, ingenieritza soziala erabili, jendearen kredentzialek direktamente erabiltzeko. Guatzen zeaten dula hitzeiten egon ginen bere garaien phishingei buruz, eta horrela, orduan agian, norbait trampan erori daiteke, eta errezago lortu dezakezu giltza, ez? Beti arixago da, ate bat giltzarekin irikitzea, atera bomba batekin hausi behar izateko edo txartel batekin irikitzeko, ez? Orduan, beti saiatuko direa giltza hori bilatze lehenengo. Zerrezena hori da, azkenean. Baina, bueno, gehien bat zan hori, bai izan. Berazu nahi, Starlinkeko erabiltzaile den Ukrainar batek dituen pasaitza eta erregistro kodea edo danakoa lortuko balu Errusiar inteligentziak, arriskoan jarlezake babes hori, edo ez da insimplea erabiltzaile soil bat pasaitzak izatearekin? Nik uste dela bai eta ez. Hau da, zuzaren berdinean egonda, zuk nolabait indezakezu traza bat, zure inguruan dauzkizu nodo desberdinen konexioa jakiteko, bai? Zuek pentsatu internetan azkenean puntu desberdinetan konkatzen dela, eta orduan, indezakezu nolabait barrido bat, edo ikusteko zenbat jende dago konektatuta, bai? Eta lehenengo ingo duten gauza izango da, eskaneatzen saiatu ze dispositibo izan daitezken vulnerableak. Baina jungozian direktamente erabiltzaileen kontra. Orduan, igual, agian errusiar batei ez dio importa, ez dakit, ukrainiar batei mobila funtzionamentu gabe jartzea, bai. Eta gero aparte, esan genezake sare horrek bai egiko dula segimentu bat. Orduan nik uste bali mau, norbait, horrelako eragiketak iten nahi dela, sare horren barruan, esango du, hemen norbait dabil, igual, ibili beharretzun tokitik. Orduan, ja, esan genezak Starlinkeko langilek edo Elon Musken kuadrillakok, ez? Ziko ja bilatzen zer gertatzen ari da nor barru, bai? Orduan, nolabait, ez dela hor barruan nagotan daiten nahi dezaket, ez. Oraindik pauso gehiago ematen dira eta monitorizazioa dago eta kontrol bat. Kasu honetan oso garrantzitsua da, Zelenski ere, babesa eskatzen ari delako, baita internet bidez, eta, azkenean bere konexioa munduarekiko ere bai, horren bitartez delako, ez da? Hori kentzea egoera soziopolitiko, ekonomiko oso krudela.
krudelagoa. Bai, gero, izango litzateke. nik esango nuke, eta hau ja nik inventatzen duten zerbait da, ez da ezer, esan nahi dena, Zelenski talako jendearen IP direkzioak esan genezake, nik uste fijatuta egongo dirala, eukiko dutela monitorizazio berezi bat, ziur asko eukiko dute kanal oso bat berantzako, zuk, esan genezake, jeiste bali maezu zure usuario kopurua, zuk banda antxa gehiago eman diezaiokezu jende barri. Horregatik, horretarako gaitasuna. Eta ziur asko, nodo bat eroitze baldin bada, beste batetik sar daiteke, ez? Ikusten benetan hau horrela gertatu dela, esan nahi dut, negoziazio hau. Osea, Feodorefek Twitterren jarri du, abildua Elon Musk hau nahi deu, eta Elon Muskek Twitterren jarri du abildua Fodorov bidean daude. Twitterren bitartez gertatutako zerbait da, edo hemen egon da, ez dakit. Hori telesaietan bakarrik pasatzen da. Bilera luzeak eta... Nik uste lehenago itzeindako akto propagandistiko dela. Hori da. Osea, Elon Muskek interesatzen zaio esatean nire teknologia da munduko hobena, eta oso ondo iruditzen zait, bere partetik jarri duena, eta gaina funtzionatzen dira, así que balio die, hau da, ez da bakarrik propaganda hutsa. Baina egia Elon Muskek hemendik ateratzen du esan genezake saria edo benefizioa izango zen, gelditzen dela oso pertsona ona bezala, eta ematen dula itxura oso on bat. Bai, posizionamendua lortzen ari da azkenean. Gero bestetik, Kremlinek ere lehen urratxe eman du, ez? Errusiako internet munduko gainerako herrialdeetatik isolatzeko. Runet izena duena. Horrek zer suposatu dezake oraintxe bertan, egoera guzti honetan? Egizetan arazen, nik izango duke dela, Txinan gertatzen dana, baina izango zen isolatzea zure herrialde guztia. Azkenean interneta dia ordenadore desberdinak elkarren artean konektatuta eta elkarren artean hitzein dezaketela. Oraingoz mundu guztira joan gaitezke, baina estatu batuak erabakitze baldin badu ez gehala sartzen, ez gehala sartzen. Direktamente. Egia da gero ere bai, truko desberdinak nolabait existitzen dira. Ezuk esaten zu, nik sortuko dut internet bat, bakarrik Errusian eteko. Bueno, oso ondo, bale, ondo. Segi hola, ez dakit. Zasanet, beraiek azkenen nolabait kontrolatu ingo dute daukaten informazio guztia, ze bakarrik herrialde bat dago, hori kontrolatzen, kontrola izan bat totala. Orduan, ez dakit noraino itxi dezaketen, osea, itxita zenbateaino irabaziko dute. Kontrolatuko dute jendea, baina gero, kanpoko erlazioak eta egiteko norain dute. Ez dakit bai entzuna dut Txinaren kasuan desberdina dela KPK egiten dalako, hau da filtro desberdinak jartzen dituztelako eta Rusiaren kasuan dena kapatuko luketelako. Claro. Nik hori ustez pixkat arriesgatu izango zela, ez ausartegia irituko ditzaitu. Igual enbalontan momentu bat etorri zen igual Putinei, baina Txinan estiloa... Enbalentonamendu momentu orokor batean dabil Putin, ez? Uste dute... Hor dagoela pixkatoreka. Eta gero berez, esan genezak Errusia bai dela informatika munduan nahiko potentzia garantitxua estatu batuak bezala, oso onak dira dago gozakiten. Orduan, indezakete infrastruktura bat oso ona beran izatako, bai, baina da pixkat maitena zuk esatzen dezuna. Kapa desberdinetan ez bazu nola bait separatzen, bai igual ez zetezu, nik nahi detena da, sare sozialak ez funtzionatzen. Niri interesatzen zaizkidan, sare sozialak ez funtzionatzen. Ez dakit, Facebook edo estatu batutako. Eta sortuko dut nire propioa, ez? Txinak iten dut bezala. Hori ulertu dezaketzea, azkenean jendeak lan egin dezake beste enpresa desberdinekin, baina ezin duak ditu, zerbitzari ditu. Baina dena, ez dakit, ausartegi eritzen zen. Eta kanpora atera lehenik eta behin, lehenik eta behin. Aurpegian joko dizu haize bera, haize horrek. Bultzatuko du atea, itxi arte,
Begi arte etxea uztu ezai etxea uztu ez dadin etxea uztu ez dadin etxea uztu ez dadin hautatu beharko duzu ordua. Eta, bueno, aipatu dugu Elon Musk Ukrainar herritarrak laguntzen ari dela bere Starlink sistemarekin, baina ez da Ukraina eta Errusiaren arteko gatazkan eduki duen parte hartze bakarra. Ba, ez esan zuen atzo? Vladimir Putinekin borrokatu nahi duela. Baina aurrez aurre, bim bum. Bai, aurrez aurre, buruz burokoan, eta fizikoki, Bota dio horrela erronka, ea hartzen duen Putinek. Ze patriarkala da dena. Testosterona hau da abertzina dauken handiagoa, benetan. Azkenean, jakitun biak Elon Musk ez dala Errusiara joango eta Putin ez dala Estatu Batutara joango. Ui, Elon Musk Errusiara egian bai, Bai. Ez que... Egunez. Ez dakit, pertsona ez dakit guztiz sano dagoen. Bai, bien artean oso bat agaso ez dutela egiten. Txantxerdi. Ai, ama. Ba, Unai Elordi Hidalgo agurtu egingo dugu, uste dute, Starlink sistemaren inguruan eta horrelako gatazka baten erdian teknologiak eta komunikazioak izan dezaketenaren inguruan zertzela batzuk eman ditugula behintzat, ez dakitu nahi zuk zerbe gehiago gehitu nahi zenuen. Bai, gauza txiki bat. Starlinka, uste Espainia ere bai iritsi zela, ez dela Estatu Batutatik Ukrainiaino, ez dira, lehenengo probak ja Espainia nintzen nahi da. Eta nik hau esan nahi egin bat, bedaioko jendentzako eta hola, bagian zaiola iristen konexioa, fibra optikako konexioa zaiola iristen, da batzutan, igual, obrak itea, azkeren diruak kostatzen dela, eta gian, igual, letxeke ez daukela gaitasuna hori da nahiteko, adibidez, horrelako sateliteak egoteak, nolabait, askoz, konexio potenteagoa emango zioten. Jakiteko Starlinka bakarrik izala gerra batako, baizik eta zona rural edo ez dakite... Landa ere mutak eta irisgarritasun ez duten lekuetan. Baina antza uste baino garestiagoak omen dira. Bai, prezioa... €1 uste dira. Oia, zea bera, €819, gero zerbitzua €819 hilabetean, eta bidalketa €60, eta gero €9 beste tarifa bat, ez dakit nondik atera den, baina... Baina hor beti dago elkar banatzeko modua, ez eta kaso kolektiboki, blokeka, eta nahiko gutxi egiten dugu hori internetarekin, baina... Egia da. Konexio batetik, etxe bateko pisu oso bat elikatu liteke, Cat 6 kabletxo bat zuen etxetatik gola txek sartuta, eta hori edozein instaladorek 10 minututan egiten du. Ez dugu egiten, baina uste dut egin marko genukela, ze nik behintzat konturatzen naiz etxean zenbat ordaintzen dudan interneta eta zenbat ordu hilabetean erabiltzen dudan internet hori, eta minutuko dirutza bat ordaintzen dut. Beraz, horrelako trampatxoak ere... Bai, itzegin bizilagunekin. Bai, itzin behar dut bizilagunekin. Unai Elordi Hidalgo, hemendi besarkada bat, errekuperatu ondo, osatu behar bezala, eta hemendik bi asetara ondo bidean, berriro hemen izango zaitugu, beste gairen baten inguruan, izan teknologia, adimen artifiziala, edo danakoa lantzeko. Zaindu. Bai, berdin. Gerate. Aio. Keep calm and bigarren kafea.
Eta gu aurrera goaz, arratsaldeko 5:00 hortxe bueltan ditugu, eta segituan jarri behar dugu punto de vista jaialdiari begira, Jone Atenearekin izango gara, bere lan berriaren inguruan, film berriaren inguruan aritzeko, baina, bueno, tartetxo honetan, inor ez da inor, Mila Modu taldearen kantua bentzutean egin genuen, bihar gurean izango da talde oinatiarra, elkarrezketa akustikoa izango dugu, Iñaki Lasa Aitura lankidearen laguntzaz, eta, bueno, gurean izango ditugu biko formatuan Mila Modu taldeko kideak ere. Milaka begi, diozta estarri, hautsa ezberdinak mezu bakar bati, berdintasuna aldarrikatzen, aukera nitzen gezurrezko munduan. Inorrez da inor zura izanean pentsatzeko, zuzeu izan, eu izan, inorrez da inor baino gehiago. Nahiago naizen nagatik gorrotatu aizatia, naizen nagatik maitatua izatea baino. Menestra, txit gorena, urbilako hartzai txit gorenak, bota zuen aitalazak, Manuel Fraga egondako mesartan. Inorrez da inor zura izenean pentsatzeko, zuzeu izan, geu izan, inorrez da inor baino gehiago. Nahiago naizen nagatik gorrotatu aizatia, naizen nagatik. 5:31 aurrera goaz, bigarren kafean, Naiz Irratiaren sintonian zarete. Keep calm and bigarren kafea. Etxe guztiak ez dira berdinak. Batzuk berriak dira, ikutxu gabeko mihise batzuen antzera. Beste batzuek aldiz, urteen zimurrak gordetzen dituzte euren pareta zein zoruetan. Baina nirekin bat egingo duzue, arrakalak dituztenak direla interesgarrienak. Misterioz eta ez jakintasunez beteriko ganbarak edo sotoak. Argazkiez beteriko komoda batek unibertso paralelo bat iriki diezazuke, bere hauts eta hain bereizgarria den eta ezabatu ezin den usain horrekin. Oraindik sentitu daitekeen presentzia horrekin. Nork ez du merezi aukera bat, lau horma zarago. Zenbat kontatu gabeko bizitza eta istorio daude leku hoietan. Zenbat betetako amets, galdutako aukera, jorratutako bide eta zapaldutako zirrara. Ahalmen berezi bat behar da, jada ez daudenak entzuteko, zirena besarkatzeko eta ez dakizuna irudikatzeko. Jone Atenea zinemagileak bere esenan txertatuta du begirada eta entzumen aktibo berezi hori. Gai da, presentzia hori haratago eramateko eta errealitate hori film dokumentalen bidez partekatzeko.
Bartzelonako bere pisuan, bere zain egongo balira bezala, 3 bizitza berpiztu zitzaizkion bere jakin minari jarraiki. García Anai Arrebena hain zuzen ere. Jone Ateneak, Rosita, Antonio eta Juanito García beste dimentsio bateko pixukide izan zituen. Beste plano batean, guk ezagutzen dugun egungo errealitateko errefuxiatuak bailiran. Baina nahiko arrasto utzi zuten bere sortzaile ahalmenarekin dantzatzeko. Atzo Iruñako nazioarteko punto de vista jaialdiaren 16. edizioan, pixu hori eta bertan aurkitutako altxorrak mundura iriki ziren betiko. Nazioarteko estreinaldi honetan, Los caballos mueren al amanecer film dokumentalak bere ibilbidea hasi du. Babestu dezagun Jone Atenea Iruñean sortu zen eta argazkilaritza eta zinema lantzen ditu. Arte ederrak ikasi zituen Bilbon eta arte eta argazkilaritzako masterra gauzatu zuen Valentzian eta Bartzelonan sorkuntza dokumentaleko masterra ere egin zuen. Bere lana Zitadelan, arte garaikideko uarte zentroan, Ganbera Ilunean, 55 gunean, Befoton, Scan Photobooksen, Eskalan, Polonian eta Martaderon Bolivian besteak beste erakutsi ditu. Enero eta Los caballos mueren al amanecer film luzeak idatzi eta zuzendu ditu. Kaixo, Jone, arratsaldeon. Zer modu zaude? Kaixo, arratsaldeon, ongi. Ongi etorri bigarren kafera. Tira, atzo estreinaldia izan zen, solasaldi ere izan zenuten. Nola zaude gaur? Gaur lasaiago egia esan, eta oso pozik atzoko harrerarekin, hori egon nintzen hor jende maite zinguraturik eta oso polita izan zen, hasi que pozik. Oso lan pertsonalak egiten dituzu beti, normalean zure bizitzarekin bat egiten dutenak, edo zure bizitzan horrera zoatzen einean topo egiten dituzun istorioak gauzatzen dituzu, ez? Filmaren bitartez, argazkien bitartez. Konta iguzu nola hasten da, Los caballos mueren al amanecer film luzearen nolakoak dira hastapenak? Hori, berela etxera sartu nintzen eta berehala izan nuen pelikula bat egiteko gogoa. Interesantea iruditu zitzaidan bi denbora eta bi familia ezberdinen arteko elkartze hori, ez? Etxean gertatzen ari zena. Eta gainera, aurkitu nituen materialetan, jokurako bidapen bat ikusi nuen, ez? Edo horrela hartu nuen nik behintzat. Adibidez, badago hori pelikulan agertzen den Antonioren tekstu hori, non esaten didan, gonbidatzen, esaten dit. Nik horrela hartu dut. Zuretzako mezua zen, como un mensaje al futuro, bai. Berak esaten du, ¿quieres hacer un experimento? Hori esaten du, saiatzea, buruz marrazten 3 pertsonaia, ez? Orduan pelikulan nik hori egiten dut, pixka bat saiatu bizi naizen 3 pertsonak, 3 pertsona horiek hori, irudikatu. Ez da bat ere erresa, naiz eta argazkiak bazenituen, komikiak, hor, oso hirukote artistikoa zela esan genezake. Testu ingurua ulertu dezagun, nortzuk ziren García Anai Arrebak? Antonio zen marrazkilaria, komiki marrazkilaria, eta Brugera argitaletxean lan egin zuen, besteen artean. Rosita opera abeslaria zen, eta bere anaia Juanitorekin batera, beraien etxean, nire etxea orain den etxe hau, sormenerako leku bat bihurtu zuten. Baina oso era gaina, nola esango genuke, abanguardista batean, ez da? Egia da, 60. hamarkadaren inguruan hitz egiten ari gara? Hori da historikoki, ez? Zuk hartu duzun edo beintzetor. 50 marretik
Bueno, badago ere pasagi bat dela hori gerra garaikoa. Osea, que gutxi gora bera frankismo guztia gerratik eta pelikulak hartzen du garai guzti hori. Bai, garai bat gainera oso aspergarria eta gogorra izan zena. Jende askorentzako eta beraiek zer egiten dute horri buelta emateko? Hori pixkat jolastu eta beraien pelikulak sortu, ez? Bueno, beraien fikzioak sortu badaude, adibidez argazki batzuk aurkitu nituena, niretzako direla altxorrik handiena, eta ematen dute, hasieran nik ikusi nituenean, iruditu zitzaizkidan pelikula batzuen rodajeak, ez? Baina berehala ezagutu nituen edo ikusi nuen beraiek zirela, ez? Ez zirela hori Hollywoodeko pelikula baten rodajeak, baizik eta beraiek sortutako hori eszenak. Bai, ze oso kuriosoa da, jarriko dugu ere trailerra, guri streaming bidez oraintxe ikusten ere ari gaituztenak gozatu dezaten, ze hitz egiten dugunean honen inguruan argazkiak eta beraiek bakeroz edo, ez, azaltzen dira, ez, Mendebaldeko Ameriketako arropekin, eta oso gauza kuriosak dira, dena oso teatralizatuta dagoela esan genezake. Bai, hori pelikula bat ematen du, ez, garaiko generozko pelikulak badaukate bat, edo serie bat, hori, Mendebaldeko western pelikula bat izango balitzu ezala, badaukate beste bat como pixkat cine negro, ez dakit nola esaten euskaraz, gangster moduan, ez? Eta baita beste bat gerrari buruzkoa, bigarren gerra mundialari buruzkoa, eta horrela. Ikusi eta entzun dezagun trailerra. ¿Y los tres vivieron juntos aquí hasta el final? Sí, toda la vida. The phantom figure of the plains takes us back through the years in fancy to the wild and untamed west of old. ¿Y no tienes cosas para darme del señor Antonio? No. Le consomme de l'ensemble, de l'amour l'important, la rançon de l'ensemble, le moins important. Yo podría hacer de la señora. ¿Quieres actuar haciendo como ella? Yo podría hacer de la señora. ¿Para la película? Sí. Voces eternas piden salir, ecos pasados resuenan aquí. Ikusi ditugun azkeneko irudiak, Bartzelonaren bombardaketa irudikatu nahi dute, ezta? Titulua ere badu zerikusia edo konta iguzu bombardaketa horren inguruan Antoniok ere zerbait idatzi baizuen. Hori da, titulak egiten dio referentzia berak idatzitako testu horri. Nik aurkitu nuen bere paperen artean, ipuin moduko hau, ez? Non berak kontatzen du pixkat nola bizi izan zuen, txikia zenean, bombardaketa hori, ez? Nola bere aitak eraman zuen bombardeo eta gero buelta bat ematera eta hor aurkitu zuen zaldi bat hilda, ez? Eta gero etxera bueltatzean ikusi zuen bere jostailuzko zaldia euriak nolabait hil zuela ere. Paralelismo asko daude, ezta? Zuri zer suposatu dizu, bai, esan banizun pertsonalean eta modu profesionalean, baino ziur aski zuretzat
bi mundu horiek bat dira, ezta? Profesionala eta pertsonala dena azkenean. Bai, hori da, horrela. Eta batzutan da pizkat astuna, askotan oso polita eta baina bai oso intensoa. Baina horrela trazeit. Ardura handia hartzen duzu ere, horrelako zerbait egiterakoan, segia da, hemen zuk egin duzuna da, material asko aurkitu duzu, ez dakit aukera izan duzun familiarteko batzuekin kontaktuan jartzeko edo ez, edo zure sormenetik eta interpretaziotik ateratako filmea den? Gehien bat nire sormenetik eta nire interpretaziotik, zeren beraiek ez zeukaten familiari horregatik geratu zen dena hor, eta hasieran nahi nuen pixkat bakarrik etxean aurkitutako gauzekin historia kontatzea, ez? Eta bakarrik horrekin imaginatzea, baina bai azkenean iritsi zen momentu bat, non erabaki nuen saiatzen informazio pixkat gehiago jasotzea edo agian gauza batzuk kontrastatzea eta lan. Eta bai hitz egin nuen haien ezagun batzuekin. Ez dago hainbeste informazio, egia esan ez nuen aurkitu hainbeste gauzarik, baina bai, zer gauza batzuk. Eta bai. Komentatu izan duzu beste elkarrizketa batzuetan, barne gatazka bat, ezta? Barne gatazka bat sortu dizula guzti honek ere. Azkenean, zuk horrela irudikatu duzulako beraien bizitza, baina ez duzulako jakingo sekula beraiek ez pentsatuko luketen egin duzunaren inguruan. Hori da, bai. Eta, horrela geratuko naiz banekien. Hasieran hasi nintzen oso pozik, aurkitu nuen altxorra eta negoen super emozionatuta eta pentsatzen, seguro beraiei gustatuko litzaiekela, gainera sentitzen nuen hori ezagutuko nitu bezala, eta imaginatzen nituen horrela pozik, ez? Eta gero hasi nintzen konturatzen, igual ez. Baina, hori, esan duzun bezala izango dut beti barne gatazka hau. Eta egia esan ni jartzen naiz beraien lekuan eta uste dut, hori, grazia egingo zidala, ez? Norbaitek nire gauzak hartu eta beraiekin zerbait egitea, pixkat jolastu eta zerbait imaginatzea. Eta batez ere, hori, hilda gero, ez? Uste dut ez dela gauza bera, igual zu bizirik zauden bitartean, edo hileta gero. Eta gero ere hori, ez naizela asko sartzen beraien bizitza pertsonalean, ez? Hartzen du gehiago beraien artista faceta, eta hori. Bai, meta sorkuntza bat bestelakoa da. Hau da, sortzaile bat, beste sortzaile batzuen sorkuntzaz, ari dena, ezta? Bai, nik uste dut pelikulak hitz egiten duela asko sormen prozesuei buruz, ez? Eta hori sortzailea izateari buruz. Atzo, esan dugun bezala punto de vistako 16. edizioan estreinatu zen, zuere aspalditik nazioarteko film dokumentalen jaialdi honen parte zara era batera obestea. Hor mugimendu oso, esango genuke, boteretsua, ez? Ernaltzen ari da, nola esango zenuke zuretzat edo zer suposatzen du zuretzat horrelako jaialdi batek? Oso garrantzitsua da, nik uste asko hasi naizela, asko ikasi dudala hor eta nik uste hori igual erreflejatzen hasten ari dela, ez? Hainbeste urte eta gero, hainbeste hori aukera gauzak ikusteko eta azkenean hori hasten ari garen pertsonak nolabait ekatzen gara horrekin, ez? Eta nabari da, bai. Bai, jendeak jakin dezala datorren larun bat arte, ikusgai egongo direla film laburrak, film luzeak, eztabaidak, solasaldiak, benetan oso interesgarria eta mundu mailan oso ezaguna den jaialdia da, punto de vista jaialdia. Eta hitz egin dezagun ere, zutaz aparte, zu hor egontzara, bai
argazkigintzan, zuzendari lanetan, gidoia ere zurea da, Diana Touzedorekin batera, Diana ere egonda Montaian, Diana ere bada, ez? Beste punto de vistako familiaren parte eta beste sortzaileetako bat. Askotan lan egiten duzue elkarrekin. Bai, egia esan, hori Marina hasi zen berarekin lanean, eta gero nire beste pelikularekin hasi nintzenean, Enerorekin, berehala proposatu nion, berarekin lan egitea, eta oso gustora ginen, eta oso langile ona da, oso montadora, bikaina. Eta pelikula berri honekin, hasieran hasi nintzen pizkat bakarrik lantzen, eta beste lankide eta lagunekin, eta saiatu nintzen egiten pelikula ezain narratiboa, nekoan beste ideia bat buruan, eta batez ez nuen erabili nahi bozenov. Eta hori, saiatzen ari nintzen gauza bat egiten ez zitzaidan ateratzen, ez, montajean, ez zuen funtzionatzen. Eta orduan hiltzen zen momentu bat, hori, erabaki nuela Dianarekin hitz egitea eta baina hori, hartu genuen erabaki batzuk izan zirela oso klabe. Txikitatik. Eta hori, egin genuen pelikula hau, ez? Erabaki egin genuen ahotsa sartzean, nire ahotsa, ze bestela galtzen ziren detaile pila bat eta informazio pila bat. Eta asko landu genuen egia esan. Egin genuen pizkat montajea, eta gero oraindik ahotsarekin landu nuen pila bat. Ematen du da ahots bat espontaneoa ez, baina dago super landuta horrela izateko. Bai, askotan jende askok uste ez duena, ezta? Dokumentalak badutelako errealitatetik asko, baino egie da, narrazioari ere bai forma eman bartzaiola eta prozesu hori ez dela bat ere erresa izaten. Duela ez da asko hemen izan genuen baita Arantza Santesteban, beste lagun profesionala duzunare bai, eta berak ere hori esaten zuen azkenean, sorkuntza prozesuak ere behar dutela pertsona askotako begiradatik, ez? Ikustea talantzea. Leheno komentatu duzu, Marina Lameiroren inguruan ari zinen, lehen urtean justu, Dardararen zuzendaria da, Berritxarraken dokumentalan inguruan egindako obraren zuzendaria da. Emakume sortzaile pila bat zaudete, elkarrekin, elkarlanean, begirada oso berezi bat, edo, agian orain arte hain ezaguna etzegun begirada batetik mundua erakutsiz, ezta? Bai, hori bakoitzak bere begiradatik pixka bat, ez, baina bai, ni, dago super ongi, ez? Hori gainera laguna gara, Marina nire ezpada eta niretzako da lujo bat beraien gertu egon eta beraien iritziekin eta laguntzarekin kontatzea, ez? Ederra da oso. Tira, Jone, mila esker, zorionak, Los caballos mueren al amanecer dokumentalangatik. Ez dakigu sekula, ez? Zer pentsatuko luketen Garzia Naia Rebek, baina tira, nik uste dut, ez dakit, nire irudimena da azkenean eta nire interpretazioa, baina altxorretatik ere zerbait oso berezia atera duzula eta omenaldi ederragorik ezin zitzaiela egin. Beraz, tira, gehiago egingo dituzula badakigu, sortzaile baitzara, eta nahi duzunean urrengo batean, begira hemen aurrez aurre bigarren kafea hartzeko, gonbitea luzatuko dizugu. Bale, bai, mila esker. Plazerra. Seguro. Bueltatuko naiz. Agur, Jone. Agur, eskerrik asko. Zuri. Eta guk aurrera egingo dugu, Fanny Mendelsonen lan hau entzuten, Else Biesemans piano joleak hartu zuen, emakumetik emakumera gare bateko eta musika klasikoan
zoritxarre salbatu diren izen gutxi horietakoa dugu, Fanny Mendelssohnena, sortzaile ikaragarria, eta hemen iraiaren 9arekin jolasean egindako Das Jarre lan honekin, egingo dugu esan da bezala aurrera. Bigarren kafean gara Naiz Irratiaren sintonian eta aurrera goaz. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Esan dugu aurrera guazela, baina egia esan askoz aurrera egiteko denborarik ere, oso aurrera egiteko denborarik ez digu emango. Arratsaldeko 6ak gertu ditugu, hortxe dozkagu Arieneko lankideak dagoeneko zai, eta hemen ez dakit eskua altxa dezala salbatu nahi duenek, egun apokaliptiko hauetan zerua naranja xamar dabil Espainiar estatuaren hegoaldean, hemen inguruan ere ez pentsa, are etorri zaiguan urrutitik, eta NASAk esan du, maiatzaren 6an mundua amaituko dela, Europar ekialde hortan gerra, beste dozena bat gerra gutxienez munduko beste inbat txokotan, ez dakit, guk iron pixka jarri egin gorko saio amaierari. Eta saio hasieran esan dizu egun bezala, gaurko egunez, La Habanan, Kuban jaio zen Lucrecia Pérez Sáez, Lucrecia bezala ere, ezaguna den abeslari, aktore eta telebista aurkezle eta asko egin dituen emakume hau. Eta koloretako trentzak hobekien jartzen dituen emakumea. Eta zure datu da, Maitena? Esango nuke, ez dakit konturatu zareta, baina esaten du, mi gente no quiere que le coman la cabeza. Eta nik uste dut, hortaz janeko nazkatuta gaudela, ez da? Hainbeste berri, txungo, eta tristeekin, gauza ederrasko ere pasatzen dira munduan, ez dezagun hori ere aztu. Gauza batek ez du eta besteak entzen. Horentxe bururatu zaizkit kantu honekin Lucreziak esan nahiko lituzken besteen bat gauza, eta ez dakit... Baina, hola txutziko. Ara bestean. Aizue, bagurtzeko ordua dugula, Maitena Salinas Beiztegi datorren aste arte. Datorren aste arte, eta munduaren amaiera dantzan harrapatu gaitzala. Bai, munduaren amaierak harrapatu gaitzala dantzan, eta pozik goiuri zeizarandia bihar musika pilo deko momen. Izan no. Eta zuri entzule, bihar arte arratsaleko 4etan hementsi izango gara Naiz Irratiaren sintonian, bigarren kafean plazer baduzu behintzat, hementsi topatuko gaituzu izan ondo, bihar arte. Aio. Mi gente quiere bailar, mi gente quiere gozar, mi gente no quiere que le coman la cabeza. Mi gente quiere bailar, mi gente quiere gozar, mi gente no quiere que le coman la cabeza. Que levante la mano que se quiera zapar. Hay que levante la mano que se quiera zapar. Mi gente quiere bailar, mi gente quiere gozar, mi gente no quiere que le coman la cabeza. Mi gente quiere bailar, mi gente quiere gozar, mi gente no quiere que le coman la cabeza.
Keep calm and bigarren kafea.